Oggi fatto prendere. Siamo due.
ahí habrá visto ya. Ahí habrá visto ya.
화이팅!
56. jardunaldia da, pilota txapelketa honetan, etxerako herriko bezalakoa. Eta honetan txikitan azpitzapendunak ateri direnak, Beñat Antzaraz eta Joanes, goitu favorezena, txalo bero bat. Horetzen behiko, azpitzapendunak egiteko, zua goiti. Apa pilotannya? Problema kategorikin segituko dugu. Ertainetan, azpitzapelunak ateri direnak, Romero de Cáceres eta Naia Iparragirre, goitu favore. Argazki bat. Eta kategori honetan irabaziak, Aier Piriarte eta Aier Zezilena, zalera bat. Segituko hemen, azpitzapelunak, Ametan Zerro eta Ura Tondo, txalero bat. Altxako paia goiti. Eta kategoriantan irabaziak, Erik Igoa eta Luken Antzaraz. Txalero bat. Mutilientzako ere badago sari bat, orduan guain jamana izutenak erraten eta favorez joan denak pasatzen zen hobelgarea esko, bale? Orduan joan pasatzen, Jurel Igoa, Edur Solano, Arane Iriarte, Mikel Zubieta, Urko Aramburu, Egori Otazo, Noa Otazo, Enara Nendiburu, Joanes Solano, Ayala Martínez, Txalo Bazitartin, Jon Laskanotegi, Asiete Letea, Ibai Azkarraga, Iker Etxeteko, Mali Martínez eta Julene Gamboriena. Eta guain txiki guztiekin ateriko dugu argazki bat, orduan joan hurbiltzen denak. Eta ateriko dugu argazki bat pilotari guztiekin, bale? Orduan denak joan hurbiltzen antzinera. Egin, Joel, etorri